Garizumako aldi honetan, bihotzak prestatzen aritu gera, penitentziaz eta maitasunekin zen. Urbildegu bazko jaia, Eliza guztiarekin batean bildu gera gau. Gauraren bazko misterioari hasiera emateko. Misterio hori, Jesukristoren nekaldia eta piztuera dira. Misterio hori betetzeko sartu zen Jesus jauna, Jerusalengo hiri santua. Beraz, gu salbatzeko egin zuen sarrera horren oroipena, ospa dezagun, fedez eta maitasunez. Eta jarrai dezaiokun eta lagundu gure jaunari, haren gurutzean bat eginda, haren piztuera eta bizian ere bat egin dezagun. Egin dezagun otoi, jainko almuztidun betierekoa berita itzazu erramua darrauek, eta egizu Kristo gure erregeri, goraka eta kantari jarraitzen diogunok, beronen bidez betiko Jerusalena iritsi gaitezela, errege bizi baita gizaldi eta gizaldi guztietan. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa Sandukasen liburutik. Aldiatan Jesus Jerusalengo bidean gora abiatu zen denen aurretik. Betfage eta Betaniara hurbildu zenean, Oliamendi deritzanaren ondoan, bere ikasletako bi bializ dituen esanez. Zoazte aurreko auzo horretara, eta hor sartzean, astakume bat arkituko dezue lotuta. Orain daio gainean inor jarri ez zaiona. Askatu eta ekar ez zaitazuen. Eta inor galdetuko balizue zergatik askatzen duzuen, zuek erantzun jaunak behar du. Joan zire bidalitakoak eta ark esan bezala akitu zuten. Eta astoa askatzen ari zirela jabeek esan zieten. Zergatik askatzen duzue astoa. Eta haiek erantzun jaunak behar du. Eraman zioten Jesusi eta bere soinekoak asto gainean ipinita gainera igortzen lagundu zioten. Eta aurrera zikoa da, jendeak bere soinekoak zabatzen zizkion bidean. Olia mendiren beheko aldera urbildu zenean, ikasle talde osoa pozez beterik, oiuka hasi zen jangoikoa molesten. Ikusi zituzten mirari guztiengatik esanez, bereinkatua jaunaren izenean errege datorrena, bakea zeruan eta aintza zeru goienetan. Erdeateko farisean batzuek honela esan zioten, maixu, isilerazi itzazu zure ikasleak. Jesusek erantzun, ara nik esan, hauek isiltzen badira, harriek egingo dute dea da. Jaunak esana. Kristo gure errege adora dezagun Jerusalemen jabe aitortu dezagun Kristo gure errege Okay.
jainko ahal guztirun beti erekoa. Gizon emakume guztiei apaltasun bidea erakusteko, gure salbatzailea gizon egitea eta gurutzean hiltzea nahi izan zenuen. Iguzuaren, haren ekaldiko irakaspena gogoan argitzagula, arekin batera piztu gaitezen, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zure gine eta Espiritu Santuarekin, jainko tarre genizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Eta horrein, eserita, entzuko dugu ebankentioa, ekaldiaren ebankentioa. Jauna zuekin, Jesukristoren ebankentioa, San Lukasen liburutik. Aldiaren jaiki ziren dena, herriko zahar, apez nagusi eta idazlari, eta kiratzen dara eraman zuten. Eta salatzeko hasi zitzaizkion esan ez. Gure herria nahasten ari eta ukitu dugu hau, eta zesari ordenu beharra bukatzen, eta beran mesias eta erratzen dara esaten. Pilato kontatu zion. Zuk gutaren erratzen atzera? Jesusen erantzun zion. Zer horrek diozu. Orduan Pilato, abez nagusiei eta jende taldeari horrela esan zien. Nik ez dio berrunik aurkitzen izan honi, baina horiek zorrotzago esaten zioten. Herrian nahasten dagi bere erakutsiekin jutea guztian, kalinean ikasi eta honean. Hori entzutean, Pilato, Galileara etzen galdetu zuen. Eta Herodesen menpekoa zela jakin zuenean, harena bidali zuen, ura ere Jerusalemera etzen egunarietan. Bizio gozutzen Herodes Jesus ikustean. Aspalditxo, ura ikusi nahi ez da zegoen. Arka zentzuna zeudaragatik, eta mirari den bat egiten ikusiko zuela uste nahi zuen. Galdera asko egin baina ere, ez zion bitzik ere entzun. Apaiz nagusiak eta idazkariak analizien salatu eta salatu. Herodesek, bere gurari ekinik, gutxi esten eta esekari asko dio ondoren, soneko zubi bat jantzi eta Pilatoren analizia izan berriro. Egun hartan, adiskidetu ziren Pilato eta Herodes, artean etxai baitzien. Deitu zituen Pilato apaiz nagusiak, agintariak eta herria, eta esan zien. Gizon hau, herriaren nahasi bezala erakarri da zuen. Galderak egin dizkiot zuen aurrean, eta nik ez diot errukik aurkitzen gizon hori, zuek salatzen dizkiot zuen gauzetan. Erdesek ere ez, berriro buruan ari da dituta. Ikusten duzue ez zaila ez eta aurkitu, eriotzan ez duen. Beraz, zigortatu ondoren askatu egin dut. Preso bat askatu behar izaten ziren esakuan, baina guztiek hau batez onrea esan ziren jendea dauka. Ken hori eta aska ez egin barrabas. Hau, herrian izan dako matxina batatik eta eriotza batek bat izan baten esan zen. Pilato, Jesus askatu nahi ez, berri dut zen ziren. Baina hankien, deia dakta jarraitu Josi hori, Josi gurutzean. Hirugarren aldiz esan zien. Zer aurrera egitu bat da honek? Eriotza merezituetik ez da ezkik aurkitu. Beraz, zegoetan ondoren asako egin dut. Baina nire, areta gehiago egiten zioten behar dira. Gurutzean Josi zezala. Eta haien behar dira, gero eta hundia bat ziren. Pilato, haien eskabidea betezen dira erabatu zuen. Askatu zuen haiek eskatzen zutena, matxina da eta erotza batik espetxan zutena, eta Jesus haien eskutu zituen. Jesus dena gamera, sorotik zetorren Simon izena zirenean bat hartu zuten, eta gurutzea lekoratu zioten Jesusen atzutik eraman zezan. Gizan batek agonia zituan agarratzetik, baita emakumeak ere, gulak joka eta negatez itzuri zen Jesus haiegana eta esan zien. Jerusalengo alabak, ez egin negarik nire gatik, egin zuen egar zeuron gatik
eta zuen umeengatik. Etorriko baitira, honela esango diren den egunak. Zorionekoak agorrak, aurrik egin ez duten sabelak, eta aurrik hazi ez duten bularrak. Orduan honela hasiko dira mendiei esaten. Eror zaitezte gure gainera, eta muinoei estali gaitzazue. Egurrezearekin hau egiten badute, zer ez ordera gertatuko iadarekin. Bazera mazkinen estali gaitzide, arekin batu gaitzeko. Buru ez dut egin egiten lekuta iritsi zirenean, han josituen Jesus gurutzean. Eta egin ez dira egiten batean, bata eskuminan eta bestea ez dira. Jesusen onera zioen. Aita, barka ezagizu, ez dakiteta zer ari diren. Txotxe egiten haren jantziak zer zen egin. Erdia berria zegoen, alintariak genuka egiten dion eta onela zegoen. Besteak salbatu ez dik, salbatu ez dela berdua jantuaren mesias eta onela proba gima da. Gudari ere egiseka egiten zioten ozpina eman ez dira esan ez. Judutaren erregera bali maiz, salbazak emarikua. Gainan, idazkun hau binizioten, grekoz, latinez eta erregeraz idatzi. Hau da, judutaren erregera. Gurtzeti zintzili zeuden bidez diretako bat, ireita bizitzaio. Iez gara ez mesias, salbazak emarikua eta salbagaritak gu. Baina besteak, honera esatzio da serre. Ikere zibot berberean egota, ez da dioten duri jamudikoari. Guk ondo merezkia diagun gure egin egin. Horrek ordea ez dira guraitzik egin. Gero esan zuen. Jesus, oro izan ezkitaz, zure erren duzea egitea. Eta Jesusek berari. Benetan diozu, gau nerekin izango zera paradisuan. Eguerdi ikusten. Eta lurralde dura guztia ilunetan egitu zen, arratxalde erdian. Eguztia egitu zen, eta jauretxeko gara erdien egitzen. Eta Jesusek, behar arrompiz, horrela esan zuen. Aita, zure eskuetan uzten dut nire espiritua. Eta hori esanka azpena egitzen. Eta, bera horiko jarriko beran, horrela batez. Meza hasieran, kanpoan, palma adarrak,
eskutan genitura, gogorazi dugu nola sartu zen Jesus Jerusalenen, astotxo batean gainean, denek, oiuka, aintzaka, goraka, errege bezala hartu zutelari. Horregatik, gaurko egun honetan, Jesus agertzen zaigu errege bezala. Baina aldi berean eta nekaldian ikusi dugu, ez dela mundu hontako mentalidadearen araberako errege bat. Baizik eta oso bestelakoa. Jakina Jesus mundu hontako erregean, baina askozaz ere handiagoa da gauza guztietan. Hobea delako, boteretsuagoa delako, justoagoa delako, eta batez ere, bere erreinuan, bere erregetza, ez duelako ikararen bidez haunditu nahi, zabaldu nahi, baizik eta maitasunaren bidez. Horregatik, ez dugu ikusten errege arrobat, besteen gainetikan jartzen dena, besteak hankazpian hartu nahi dituena, baizik eta ikusten dugu errege umil bat, maitasuna, humiltasuna, otzaltasuna, barkamena transmititzen dituena. Ikusten dugu, Jesus nola barkazioa eskeriz nola dagoen. Ikusten dugu, Jesus, hain zuzen ere, aitari eskatuz, barkatzeko era hiltzen ari zirenei, etzekiten dago zer egiten ari ziren eta. Edo ikusten dugu, Jesus, lapurronari aginduz, gaur nerekin egongo zela paradisuan. Bere hauntitasuna, bere erregetasuna, ez du adierazten zigortuz, baizik eta barkatuz. Hoi da, Jesus, gure jauna errege bezala, guk ere nola ikusi behar dugu. Egun hauetan eskatzen diogu, egun hauetako misterio haundiak ospatzean, gure fedea, gure maitasuna eta gure itxaropena are haundiagoak bilakatu behar dugu. Termine.
nekane Artola jaunak bere baitan hartu eta handi gure alde bezaten eska dezaiogun jaunari. Yeah.
santu egiztuiztu bada, hogeita ardoa guetzen espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzak egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoalak, hogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontati, hau nere gorputza data zuentzat eman godena. Afalondoan berdin karizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasle eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kalizatata, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isubiko dena. Egizu behar nere odolaren. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kariza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta amari eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin daitzala. Gogoan izan jauna mundu guztia zabaldurik dagoen zure elizak. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta egiz bizor guzti egin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenia joan dian gure senideak, bereziki, Maria Pilar Otermin eta Nekane Artola. Harritzazu zure aurpegiaren argitan, errokizak izkigu arren, guk guztio betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia Doatxuarekin, San Jose ere senarrekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jakoiko alguztibun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintzak guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarretuz, bitur gabe esan dezagun, gure eta zeru eta zera, santu izan egizte izena, dobeni izatea. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain daudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esanada apostoluei, pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa denbezela, emaiozu elizaren pakea eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea eta izuekin. Eta eskurituan gabe eman izue pakea ekarri. Jangoikoa egitotxa, zukentzen dezu mundu gorrekatuan errutin jauna. Jangoikoa egitotxa, zukentzen dezu mundu gorrekatuan errutin zuketzen ez du mundu batikatua emaitu. Ona hemen, jangoikoaren indotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zorion txuak jaunaren maila daituak. Jauna, zinioz, txasatzeko,
ote ditugu gure sinispenak agintzen dizkigunak. Egizu beraz, haren piztueraz, iritsi ditzagula, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Aixu, pare bat, hona horrena, batez ere, egun hauetako ospakizunen ordutegia esango dut. Ostegun santun, jaunaren azken afariko ofizioak izango dira atxaldeko seietan. Ostira santun, jaunaren ekaldikoak izango dira lau territan. Eta lameten, pasko behian, iluntzeko zortzitan. Beraz, seietan, lau territan eta zortzitan. Eta gero datorren igandean, beti bezala meza, goizeko amaretan. Jauna zuekin, berika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren bakean. Invítame eterna kusi dezagun zure itartez Jesus ikusi